dira modu errepikatuan egiten dien eraso bai fisiko, ahozkoak, psikologikoak, eta iteia ikasle batetikan o talde batetikan beste ikasle batetik. Zenbatetan entzun dugu, guraso batzuei adibidez, Pepito urrunekoa gehia denean, Jose ondo gehia da, bere mutiakin ezkondu da, eta batean bere seme alaba iristen da etxea, ama lesbiana naiz, ama bisexuala naiz, ama gehia naiz, transexuala, eta hor de repente, baien jarrera totalmente kontrakoak dira. Hor ja, ateatzea behaien beldur guztia, behaien LGTB-fobia hori, ikasle esateatzen, ostra, hori egia da, nire gurasoak hola dira, hola izango dira. Nola planteatuko dute behaiek zer dien, zer sentitze duten, nola nahi duten izan. Lege bat idaztea, sinatzea, egitea, erresa da. Egia da borroka handia egin behar dela hori lortzeko. Baina benetan zailena dena da pertsonen emozioak, pentsamenduak, ideiak, jarrerak aldatzea. Eta hori da erroa. Ez badegu borrokatzen, ez badegu zeo zer egiten hori aldatzeko, horrela jarraituko dugu. Eta panorama hau da. Asko dagoela egiteko. Ezin dugu bullyinga aztertu, pentsatu gabe nori gertatzen zaion eta zergaitik. Bullyinga tresna politiko badala. Zergaitik, ze eskola eremu politiko bada. Hau da nire proposamena beti, konspiratu, esan dugu, agian hezkuntza legeak ez digu balio, agian hezkidetza planak ez dira nahi bezain indartsu, baina guk hor konspiratzeko margen bat beti izango dugu, bai? Normaltasuna, berez, goxo-goxo egoteko toki hori da, ez? Non nerabeak zer esanik ez, normalak izan nahi dute. Jendeak normala izan nahi du, auskalo zer den hori, baina hori izan nahi dute, ez? Orduan, proposamena da, hortik mugitzea zergaitik, zen normaltasuna azkenen kontserbatzeko logika bada. Gelditu gaitezen gauden tokian. Eta edozein iraultza planteatzen baldin badugu, edo zerbait eraldatu nahi baldin badugu, eta bereziki gizarte bat sortu nahi baldin badugu, normalak ere ez direnentzat, hortik mugitu beharko gara. Ez dago iraultzarik erosotasunean. Jardunaldien baitan, eman dugun tailerrean hitz egin dugu indarkeria matxista eta LGTB-fobikoak sare sozialetan ze forma hartzen dituzten eta lehenengo saiatu gera ulertzen sare soziala denon kontua direla, gero ikusi dugu ze forma espezifiko hartzen dituen eta bukatzeko ondorio edo pauta batzuk jartzen saiatu gara. Horien artean landu ditugu nagusiki heldukeriatik ez jokatzeko, balio bat ematea gazteen sare hoiei, ez kendu garrantzirik sarei eta batez ere onartu peina ez heteronormatiboarentzat baliagarriak direla eta sare potente bat egiteko balioa dutela sarek. Uste dut behin eta berriz heldu moduan berrikusi behar ditugula eta aztertu behar ditugula gure zinismenak, pentsamenduak nola hitz egiten dugun, ez? Ni adibidez, hetero araugatik, behin eta berriz ikusi behar dut, zer esan dudan, nola kokatzen naizen, ez? Azkenen lanketa egunero egin beharreko gauza da. Otros discursos que hay desde la escuela es vivir la gitanidad como una falta de integración. En vez de como un valor o de diversidad cultural. Oso argi utzi nahi dut, lodifobia ez dela violentzia estetiko da fisiko hutsa. Hau banalizazioa da, problematika gigante baten erredukzio bat, eta gainera neoplatonismo forma oso txungo bat. Bullyinga hitz egiteko eta bullyingaren erradikazioaz hitz egiteko hitz egin behar dugun maskulinitateaz eta horren erradikazioaz ezin da ulertu bata bestea gabe, ezta? Las familias gitanas cuando sus niñas, sus niños estudian, se sienten muy orgullosas. Y eso te lo digo yo, se sienten muy orgullosas, no se da tanto, pero es lo más orgulloso para un padre o una madre, para vosotros y para nosotros, es que los niños y las niñas estudien. Instituzio gisa eskolak finantziatzea ikerketa ezberdinak. Jarrik dirua, finantziatu, gainera gertatzen da bien zerbait da,
Adibidez, ez dakiten nola heldu garen ona denok, baina denok hasi gara militantzian eta gero izan gara instituzio gandik erosiak. Eta hemen gaude, como instituzioen erosketa honetan, orduan nik uste dut eskema alderantziz joan beharko zela, hau da, instituzioa izan behar da militantziari nutritzen duena eta ez alderantziz. Jarri diru publikoa benetan interes publikoa badago gauza hauek egiteko. Ikasi ditugun gauzak. Ikastetxeak dira, pues lo mejor, heteronormatiboak dira, gartzela bat dira, eroetxe bat dira, eta hortik gizartea teatzen da. Pues perfecto! 16, 16, Gastelin, Dumblin, Heldin, Bong, Drombing. Basegone bai, ez da? Oso ondo. Porque nola esan da, normaltasunetik iraultza bat ezin da egin, a veces es romplar y empezar. Pues ya está. Voy a ir como saltando para en alto. Está aquí su adibidez. Es que no bueno, bueno. ¿Cómo es? Dale gasolina, dame gasolina, dame.